Pasaden aste azkenean ezagutzera eman zuten Santurtziko gazte bat udaltzaingoaren esku hartzaren ondorioz hil zela ospitalean. Santurtziko udaltzaingoak taser pistolarekin egin zion eraso eta ia 2 orduz egon zen gaztea lurrean esku burdinekin eta 40 gradura. Orain hildako gaztearen gurasoek auzibidea zabaltzeko asmoa erakutsi dute, gertatutakoa argitu dadin. 2026ko urriko deialditik aurrera Eusko Jaurlaritzak aberen bitartez, euskararen ezagutzaren egiaztapen sistema berria jarriko du abian, lehen aldiz abek egiaztapen asimetrikoak eskainiko ditu eta egiaztapen partzialak orokortuko ditu pertsonen gaitasunak eta egoerak zehaztasun handiagoz aitortzeko. Egiaztapen sistemak ere eguneratu behar du. Pertsonen errealitatetara hobeto egokitu behar du eta ikaskuntza prozesuan garatzen diren gaitasun linguistikoak modu zehatzagoan aitortzeko gai baita ere izan behar du. Neurri hau ez da gaur sortu, euskal sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko 19/2024 dekretuan aurreikusita dagoen neurri bat da. Eta orain, agindu honen bitartez, urrats berri bat emango dugu aurreikuspen hori errealitate bihurtzeko. Samartzel eguna ospatzen ari dira Irunen eta horrekin batera 3 hamarkada igaro dira emakumeek alardean parte hartu nahi dutela aldarrikatzen ari direla 2 desfile egin dituzte gaurkoan hemen. Udalak ez du antolatu hori da alarde parekidaren eskaera, udalak antola dezala, garai batean egiten zuen bezala, eta honetan ikus dezakezen bezala. Udaletxe atarian gaude, alardeak aurrera jarraitzen du, 14 konpainia atera dira aurten, eta ezinbestekoa aldarrikapen hauek iritsi direla, hemen 4 haizetara zabaldu dituztela, eta jende askok eta herritar askok txalotu dituztela. 2400 lagun inguru dira gaur egun, eta entzun ditugu alardean emakumeak nahi dituztela, eta hori egabe ez dela berdin. Nik uste dut gauzak asko betu direla, baina asko dago egiteko ere. Poliki handitzen goaz, generazio berriek argi daukate hau dela etorkizuneko alardea, baina oraindik asko dago egiteko eta batez ere udaletxeak izango du hemen asko esateko ere. Horregatik ere zain gaude, duela gutxi bertan egon ginen, baina gu jarraituko dugu eta inguruan ikustea besterik ez da, zemat jende gazte, zemat neska, zemat mutil, eta argi dakagu etorkizuneko alardea dela eta poliki honekin gure alardea hau izango dela etorkizuneko alardea. Joan den urtean 2300 inguru izan ginen, beraz urtero azken urtetan asko hasi gara, espero dugu aurten ere hala izatea, eta 2400 inguru edo izango gara, eta normala da jende gaztea ere gurekin etortzea, azken finean, jonek esan duen bezala etorkizuna gurea da, baina eske ohituta gaude kuadrillak ibiltzea neska mutilan artean, orduan denak elkarrekin hemen da jaietaz gozatzeko modu bakar. Elkarri bizitza hau ez da, gaurko egunean gu ezin gara gure lagun, gure familia guztiakin egin, batzuk ez dutelako gurekin egon nahi. Hori ez da elkarri bizitza erreal bat. Hemen hitzait inporta errespetua bai dago, bai igual ohitu gara, baina hau ez da nahikoa. Eta hau ez da benetan jai bat bizitzea, eta herri bat gara eta herri batek alarde bakarra izan behar du. Egoera normalizatu dugu guztiz, baina herria zatituta dago. Hortaz, ez, hau ez da bizikidetza. Herria zatituta dagoen bitartean eta jai bakarra eta guztiok elkarrekin udal alarde batean ospatzen ez dugun bitartean, hau ez da bizikidetza egoki bat izan. Arratsaldeon eta ongi etorri 2000 ikasle pasatxok hasi dute astearte honetan unibertsitatera sartzeko probaren ezohiko deialdia, baina zalaparta ohiko deialdiko euskara azterketako 0ak dira. Atzo kontatu genizuen justiziak arrazoia eman ziela 0 atera duten ikaslei, EHUk baina errekurritu egingo du Bilboko hainbat epaiek USAP probaren harira hartutako erabakia. Unibertsitateak dio ezin duela plazarik erreserbatu, legea eta berdintasun printzipioa urratuko lituzkelako.
Euskal Herriko Unibertsitateak errekurritu egingo du hainbat epaiek USAP probaren harira hartutako erabakia. Hain zuzen, euskara eta literatura ikasgaiaren kalifikazioa aintzat ez hartzeko agindu diote Bilboko zeinbait auzitegik. Halaber, errekurtsoa ebatzi bitartean irakasgai horretan nota basua lortu duten ikasle hoiei plaza gordetzeko eskatu diote. Izan ere, astearte honetan amaitzen da Euskal Herriko Unibertsitate Publikoko graduetan aurrematrikula egiteko epea eta unibertsitateak epaileen erabakiari erantzun dio, adieraziz ezin duela plazarik erreserbatu. Hala nabarmendu du EHUko errektore Jose Ramon Bengoetxeak Euskadi Irratian eta azaldu du neurri hori betetzeak urratu egingo lituzkela legea eta berdintasun printzipioa. Era berean gaineratu du prozedura aldatzeak babesgabe utziko lituzkela gainerako hautagaiak eta auzibidea abiatu dutenei pribilegioa emango liekeela. Autoa betetzeak suposatzen du gainontzeko ikasle guztiei kalte bat ekartzea, zeren bakarrik errekursoa aurkeztu dutenei igotzen edo kontuan ez bazaie hartzen euskerazko kalifikazioa, horrek suposatzen du beren batazbestekoarekin geratzen dira euskera kenduta. Errekurritzoa aurkeztu duten ikasleak privilegiatu bezala azalduko lirateke. Horrek apurtuko luke berdintasun printzipioa eta kalte ekarriko lieke. EH Bilduk bere aldetik astearte honetan agerraldia egin du gertatutakoaren inguruko balorazioa egiteko. Bertan Ikoitz Arrese alderdiko hezkuntza idazkariak gaitzetsi egin du epaileek hartutako erabakia. Haren esanetan neurria aurrekari oso arriskutsua izan daiteke eta milaka ikaslerentzako bidegabekeria. Era berean Eusko Jaurlaritzaren aurka egin du. Esanez bereziki kezkagarria dela azterketak zuzentzeko sistema zalantzan jarri izana. EH Bildutik gure gaitzespen irmoa adierazi nahi dugu duela gutxi jakin dugun erabaki judizial onartezinagatik. USAP zuzentzeko sistema zalantzan jartzen duelako eta milaka euskal ikasleren bidegabekeria delako eta aurrekari oso arriskutsu bat sor dezakelako. Asteazken honetan hasiko da aurtengo Euskara Abentura espedizioa Atarratzetik Getxora. Asteazken honetan hasiko da Euskara Abenturaren 8. espedizioa Atarratzetik Getxora. Hilabete iraungo du aurtengoak eta Euskal Herriko zein diasporako 130 gazte euskaldunek hartuko dute parte izioki dugu, lortu dugu, piztu dugu lelopean. Euskara Abenturak gazteen euskararen erabileran eragina izatea izan du helburu 2018an sortu zenetik. Gazteek euskara bizipen positiboekin lotuko zituen esperientzia ahaztezina izatea. Urtez urte gazte asko batu dira sare honetara eta antolatzaileek nabarmendu dute espedizioari indartsu ekingo diotela sare hori eraikitzen eta trinkotzen jarraitzeko xedearekin. Parte hartzaileek izokitar izen hartzen dute euskararen aktibazioan giltzarri direlako eta ez dute dirurik ordaintzen. Alderantziz gazteen interesari eta egindako lanari esker irabazten dute plaza eta beka bat dela diote antolatzaileek. Hain zuzen aurten 274 gaztek aurkeztu dituzte lanak, zer da euskalduntasuna, ametsak egia bihur daitezke eta zein garai historikora joan nahiko zenuke galderei erantzunez eta horietatik 130 aukeratu dituzte. Aurreko edizioetan bezala Donejakue bidearen frantses bidea kostakoa eta barnealdekoa hartu dituzte aintzat ibilaldia diseinatzeko, baina bidean moldaketak egin eta Euskal Herriko txoko berriak ezagutuko dituzte. Adibidez, Sakana gurutzatuko dute lehenbizikoz eta Irurtzu, Narbizu eta Lasti bisitatuko dituzte. Bizkaian ere lehenbiziko Zondarrun egingo dute geldialdia. Guztira 650 kilometro egingo dituzte, iaz baino 120 gutxiago. Oinez ordea 1 kilometro gehiago egingo dituzte 500 inguru. Batez beste egunean 17-20 kilometroko etapak egingo dituzte iziokitarrek abenturan parte hartuko duten gazteek. Arestian ere kontatu dizuegu San Martzial eguna dugu gaurkoan, egun handia Irunen, alarde parekidearen 30 urteko ibilbidea eta gaur egungo egoera aztertu ditugu. 1986ko lehen berdintasun eskaeretik gaur arte, mugimenduaren bilakaera, udalari egindako azken eskaera eta oraindik irekita dagoen eztabaida jorratu ditugu. Aurten ez da edozein San Martzial izango Irunen. Alarde parekidearen aldeko mugimenduak 30 urte bete ditu.
1986an emakume talde batek lehen aldiz jo zuen udalera alardearen ordenantza aldatzeko eskatuz, emakumeek ere gizonen baldintza beretan desfilatu ahal izateko. Eskaera arketzuen fruiturik eman. 2 urte geroago 1988an Irun bi alarde izaten hasi zen. Tradizionala emakumea kantinera gisa baino onartzen ez dituena eta alarde parekidea parte hartu nahi duen orori irekia. Harrezkero 3 hamarkada igaro dira, eta gatazka ez da desagertu. Aldatu da ordea. Hasierako urteetako tentsioa, irainak eta erasoak atzen geratu dira neurri handi batean, eta alarde parekidak bere lekua egin du hiriko jaietan. Urtez urte hazten joan da eta gaur egun 2000 lagunetik gora elkartzen ditu desfilean. Baina antolatzaileek diote arazoaren muina ez dela konpondu. Izan ere euren ustez alardea historikoki udalak antolatu izan badu ere, gaur egun erakundeak ez dio ardura horri heldu. Horregatik aurten berriro eskatu diote Kristina Laborde alkateari Irungo udalak udal alarde parekide bat antola dezala. Martxoan eskaera ofiziala aurkeztu zuten, eta maiatzean duela 30 urteko irudia berriz ere errepikatu zuten. Udalbatzara itzuli ziren oraingoan ere aldarri berarekin. Eskatzen dugu udalak beti berea izan duena berreskura dezala, alardearen antolaketa. Mendez mende udala izan zen alardearen bermatzailea. Gaur egun, haren absentzia ez da neutraltasuna, utzikeria baizik. Legeak argi dio. Erakunde batentzat berdintasuna ez da aukera ideologiko bat. Lege bete beharra da. Haien mezua argia da, berdintasuna ez dela aukera politiko bat, erakunde publikoen bete beharra baizik. Era berean duela 3 hamarkada lehen urratsa eman zuten emakume eta gizonei aitortza egin zieten. Haien esanetan ausardiari esker existitzen da gaur egungo alarde parekidea. Haien duintasunari esker, orain 2000 lagun baino gehiago gara elkarrekin desfilatzen dugunok. Udalaren laguntzari gabe, alarde bizia, hunkigarria, alaia eta gero eta handiagoa sortu dugu. Bestalde kritikatu dute Emakundek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak alarde parekidea babesten duten bitartean, Irungo udalak oraindik ez duela bere gain hartu antolaketa. En el presente tenemos una buena relación y lo importante es seguir avanzando desde el respeto, la convivencia y el reconocimiento mutuo. Seguir trabajando para que nuestras fiestas sigan siendo cada vez más un espacio de encuentro, de convivencia y de disfrute compartido. Este grupo municipal y este portavoz en concreto recibe a ambos alardes en su entrada en la Plaza de San Juan y aboga por esa convivencia y respeto que debe reinar el día de San Marcial. Emakume eta gizonen arteko eskubide berdintasunan oinarritutako etorkizun bat nahi dugula argi dugu EH Bildutik eta horretara hurbiltzen gaituzten politikak behar ditugu. Bide horretan argi dugu udaletxeak alarde parekidea antolatuko balu, emakume jaietan eta konkretuki alardean parte hartzeko dugun eskubidea modu argi eta sendoan defendatuko lukeela udalak. Beraz, aurtengo samartzialak berriro erakutsiko du Irungo errealitatea. 2 alarde 2 eredu. Bata tradizioaren izenean emakumen parte hartza mugatzen duena, bestea berdintasunen oinarrituta edonori irekita dagoena. Eta 30 urte igaro diren arren herritar asko galdetzen dute. Noiz antolatuko du Irungo udalak herritar guztientzako alarde publiko bakarra eta parekidea? Gasteizen 30 intzidentzia LGTBI fobiko erregistratu zituen 2025 urtean ikusgune behatokiak goranzko joera konfirmatu dute datuok, baina arrazoi negatiboak soilik ez dituela azpimarratu nahi izan dute txostenean, eta horretaz guztia hitz egiteko gonbita luzatu diogu Amets Martinez Hereditari, eta berak onartu. Eguardion. Eguardion. Zer moduz? Oso ondo. Ondo. Esan bezala, berriki eman duzu iazko txostenaren berri, 30 zenbatu dituzue, nahiko ez genuken zenbakia. Bai, egia da, baina guk ez dugu ikuspuntu negatibo batetik ikusten. Egia da, erasoak badirela, eta hori ez da inonekin era positiboa, baina egia da azkenengo urtetan, eta hori da 8. txostena, azkenengo urtetan lan handia egin dugula. Ez bakarrik guk, azkenan ere, Gasteizen, eta bakarrik Gasteizen, Araban ere, bizkat saretzen ibili garelako azkenengo urteetan, eta horren emaitza da, bizkat 30 gertakari horiek ezagutzea.
izango egongo dira ere ezagutu ez ditugunak, baina ezagutu ditugu. Beraz, bakigu 30 kasuetan zer gertatu den, nun gertatu den, noren kontra gertatu den, eta horrek informazio asko ematen digu, bazkenen ere, eraldatzaileak izan ditezkeen politikak eta ekimenak martxan jarri alizareko, ez? Eta 30 horietatik bieren esan daiteke homofobia eta transfobiarekin lotutakoak direla, ze dago eraso horien atzean? Gehien bat trans kolektiboaren kontrako gertakariak izan dira. Eta horien artean, homofobia kasuak izan dira gehien bat jaso ditugunak, eta trans pertsonen kontra batzuetan ere homofobia indarkeria bezala ulertzen duguna ematen dela, ez? Baina trans kolektiboaren kontrakoak direlako. Hor ere, gorrota adierazleak aztertzen ditugulako, eta gorrota adierazle horien arabera elkartzen da homofobia, lesbofobia, transfobia, bifobia edo LGTBifobia ezala, ez? Egia da, jo puntuan transkolektiboa dagoela. Bigarrenik transfobia izan da, ez? Hor ere, aipatzekoa da, batez ere eta kezkagarriena dena, daukaten arduragatik transfobia instituzionala, ez? Aurreko astean esan genuen, oraindik ere Osakidetzak transpertsonak buruko gaixo bezala tratatzen dituela. Gaur egun ere, psikiatriatrik pasatzera behartzen dituela transpertsonak. Orduan, hortik ere, badaude gertakari batzuk, eta horiek jasota daude ere bai. Eta gero egia da kezkatzen gaituen eta aurten ere goranzko indikadore batzuk dituela lesbofobia. 4 kaso jaso ditugu, 4 gertakari lesbofobiko, baina oso kasu larriak, horiek ere azpimarratu nahi ditugu. Eta 11 zenbatu dituzue gorroto diskurtsoen barruan, 9 eraso fisikoekin lotuta, ez dakiz hausnarketa egin duzuen, ematen du nolabait jarrera aldarkorren intensitatea areagotu egin dela azken urteotan. Bai, azkenen urteetan, egia da, guk ikusi dugula gorroto diskurtsoak gora egiten duela, ez? Eta guk sailkapen bat edo mailaketa bat egiten dugu. Beko partean jarriko genituzke irainak, mehatxuak diren horiek, gero gorroto diskurtsora pasatuko ginateke, ondoren diskriminazioa eta eraso fisikoa, ez? Mailaketa horretan ikusten dugu nola goranzko norabide bat dagoela. Hau da, irainak eta mehatxuak gora egin dute, gorroto diskurtsoak gora egin dute, eta hauek zenbatuta, behia da, eraso fisikoekin alderatuta, nahiko parekatuta daudela. Horrek zer esan nahi du, gorroto diskurtsotik eraso fisikora pasatzen ari garela. Hau da, gorrotoak ere, espaloi bat igo duela, guk ezagutzen dugun kontestu honetan, eta horrek kezkatzekoa bada, ez? Hau da, gorroto diskurtsoak askotan legitimitate osoz zabaltzen direlako, batzuetan ere bai, modu ez oso, zabaltzen ari direla, eta horiek ere gero eraso fisiko bihurtzen direlako, ez? Azkenan ere, erasoak zilegitzen dutelako gorroto diskurtsoak. Eta zerekin lotuko nuke jarrera oldarkor horren hazkundea? Dudarik gabe eta txosten honetan oso adierazgarria izan da eskuin muturraren jarrerarekin. Hau da, honetan bai izan dezakegu datuak ditugula. Orain arte egoera hori ezen edo elementu hori ezen gehiegi agertzen, batzuetan bai agertu izan da, de hecho duela 2 urte ja aipatu genuen honen hazkundearen kezka, baina kasu honetan oso agerikoa izan da eskuin muturraren argudiotegiarekin bat egiten duten irainak eta mehatxuak. Batez ere sare sozialetan agertzen direnak. Hor guk badugu irizpide bat, sare sozialetakoa zenbatu alizateko, eta irizpidea da beti ere arabar erren kontrako mehatxuak edo mezuak direnean zenbatzen ditugu, edo Arabako kontuetatik, batzuetan hori ezin da jakin, baina argi eta garbi Arabako kontuetatik zabaltzen den mezuak zenbatzen ditugu. Eta hor, agerikoa da, bai, esan dudan, eskuin muturraren argudiotegia goitik bera, eta ere, ezen dugu, esan gabe utzi, arrazakeria ere agertu egiten direla mezu horietan. Ari gara beti ere Arabako kasu, ez? Intensitate handiko intzidentziez gain batzuetan modu oharkabean edo pasatzen diren batzuk ere ez genituzke ahaztu nahi, diskriminazioak esate baterako, ze motatakoak izan litezke horiek? Bazterketa gehien bat hemen da gaueko aisialdi horretan.
baten bate igual, taberna baten sartzen ez ustea, edo taberna batetik kanporatzea, edo dantzatzen duen moduagatik kanporatua izana, edo irainak jasotzea, hortik ez. Gero bestetik lehen esan dudana, badago LGTBI-fobikoa den arreta instituzional bat, ez? Osakidetza lehen aipatu dut, ez? Transpertsonen kontrako bazterketa hori oso agerikoa da, ez? Aurrekoan salatu duzuten, 6 urteko itxarote zerrenda dago, bakuntzak egiteko, baina ez hori bakarrik, eske gaur egun psikiatriatik basatzera behartuta daude, ez? Eta hortik abiarazako da, esan nahi dut. Hemen badago legebiltzarrak 2019an onartu egin zuen identitate horiek transpertsonak ez zirela gaixoak. Despatologizatu egin zituen transidentitateak. Gaur, 2026an, Osakidetzak oraindik psikiatriatik pasatzera behartzen ditu transpertsonak. Orduan, berandugoaz, oso berandu, eta gainera legebiltzarrean onartutako legeen kontra dago Osakidetza. Eta behar bada ez diogu nahiko erreparatzen diskriminazio horiei? Ez, egia da, batzutan ere diskriminazioa, batzutan ez dakigu zergatik gertatu den, beste batzuetan oso argia da. Eta kasu horietan, guk kolektibotara etortzen den jendea hori aztertzen saiatzen gara, eta saiatzen gara bazterketa hori gertatu den tokiarekin edo arduradunekin nolabaiteko elkarrizketa bat izaten, ez? Baina egia da, oraindik ere batzutan ez dela oso agerikoa, ez? Eta beste batzuetan diskriminazio hori isilpean dago. Lehen aipatu dutez, lesbofobia kasu gutxi normalean antzematen ditugula. Hori ez da lesbofobia existitzen ez delako. Hori da, lesbofobia erabat izkutatuta dagoelako, edo baztertuta dagoelako, edo gutxienez ez dagoela agerian, ez? Orduan, hori bera diskriminazio bat da, ez? 8. txosten okerez banabil ikusgunerena, kokalekuari ere erreparatu diozu eta espazio publikoa izan da erasoen estenatoki nagusienetako bat, ze ondorio izatu dezakegu horren inguruan? Lehenengo ondorioa da eremu oso anitzetan ematen dela LGTBI-fobia. Honek zer esan nahi du? Egiturazko indarkeri baten aurrean gaudela, ez? Eta egia da, gero ja eremuak banan-banan azten garenean aztertzen, espazio fisikoa dela gehien bat olako gertaerak jasotzen diren eremuak. Ondoren, familia, dator, etxebizitza, ez? Lantokia eta hezkuntza, ez? Eta hor bada beste hausnarketa bat, ez? Eta da, gure denboraren zatirik handiena, egunaren zatirik handiena pasatzen dugun toki horietan gertatzen direla gertakari horiek, ez? Lantokietan, etxean, eta hor bada beste zerbait esateko, etxea beti saldu egin digute, familia, espazio seguru bezala, familia, gure ez dakit, bai, segurua den, guretzako segurua den espazio bat bezala, baina hor ere ematen dira, ez? Ematen da, adin gutxikoen etxetik botatzea, gurasoek izan hartzea, transizioak burutzeko, o transizioak oztopatzeko ekimenak, hau da, hori familia bera ere, familia estruktura bezala, arazo bat da LGTBI pertsonentzako, hain bakarrik LGTBI pertsonentzako. Azkena indarkeria matxista ezari gara, eta ikusten dugu familia ere, kasu askotan emakumeentzako ere, espazio, indarkeriazko espazio bat dela, guretzako ere bai. Eta alor digitalari ere erreparatu diozu sare sozialetari, sare sozialei, zenbaterainoko garrantzi dute sare sozialek testu inguru honetan? Ikaragarria, porque, claro, sare sozialetan zabaltzen diren mezu horiek ero legitimatzen dute kalean gertatzen den hori. Eta ikusi dugu, sare sozialen bitarte zabaltzen diren mezu horiek ero margoketetan agertzen direla kalean. Eta ikusi dugu erasoak egiten direnean, erasotzailek oihukatzen duten hori argudiotegi berdina dela, ez? Horregatik oso garrantzitsua da sare sozialei erreparatzea. Eta guk horretan ere, eta 2025an pixkat ikusi genuen, baina 2026an baina baritu dugu kazetari feministen kontrako jazarpena, ez? Hau da, olako LGTBI-fobiaren inguruan, indarkeriaren inguruan zabaltzen diren berri horietan, sinatzen dituzten berri horiek zabaltzen direnean,
zenolako gorrotoa bai transfoboak diren eremu horietatik eta baita eskuin muturraren aldetik, ez? Hau da, jazarpena dago, konkretuki kasu honetan kazetari eta LGTBI ekitzaileen kontra, baina egia da, sare sozialetatik kanporatu nahi gaituztela, espazio publikotik kanporatu nahi gaituzten bezala, ez? Eta horretan, badugu indarrak batzeko hori da egin behar duguna, indarrak batu, zaindu, elkar zaindu, eta gureak ere diren espazio horiek defendatu, ez? Eta ez dakit adinari erreparatu diozuen txostenean, ez dakit heldu edo gazteak diren erasoak pairatzen dituzten biktimak? Bueno, denetarik dago, da biktimen aldetik gazte asko daude, baina egia da, ezen gazteak direnak ere bai, eta erasotzaileen artean ere bai. Eta lehen aipatu dugu, ez, sare sozialen argudiotegia, eskuin muturraren argudiotegia, eta guk ere askotan egiten digutelako galdera hori, ezen da erasotzailearen profila, eta guk esate dugu profila da, 40 urtetik gorako gizonezko korbatadun bat, eta seguramente nunbaiten eskaino bat duena, ez? Hori da, gorrotoa zabaltzen ari duena, eta gorroto hori eraso fisiko edo eraso bihurtzen duena. Orduan perfila, inun baldin bada, hortxe dago. Eta bestetik instituzioa, ez? Orain, maiatzaren 17 izan da, igandean, adierazpen instituzional pila bat egon dira, hemendik hilabete batera, ekainako 28, berriz ere adierazpen instituzionalak, baina konpromisoak hortxe daude, ez? Legeak gauza batzuk esaten dituzte, baina instituzioak oraindik ere despatologizazioa aipatu dut, eta batez ere horrekin, ez dituzte betetzen ari. Orduan, adierazpen instituzionalak oso ongi daude, baina adierazpen instituzionalak konpromisoak behar dituzte, eta euren aldetik konpromiso gutxi, hitz asko, eta batzutan, ez dakite, bereientzako florero bat garen, otzar, baina hemen hitz asko bidetaz ari gara. Eta horren arira zein da erakunde publikoen rola edo? Erakunde gehien bat, badira batzuk, kolektiboekin elkarlan batutenak, badira elkarlan horien ondorioz politikak aratzeko aukerak dituztenak, ez ditugu guztiak esako berdinen jarriko, baina egia da, instituzioen rola dala LGTBI politikak eta politika feministak martxan jartza elkarteekin elkarlana bultzatuz, eta elkarteen eta LGTBI eta aktivista feministen ekarpenak jasotzen. Hortik, lehen ezan dudana, batzutan sentsazioa da hori, ez? Apaingarri bat garela euren memorietan, euren txostenetan, urtean bitan ateratzeko erabiltzen dutenak, baina gero, bai, eta kasu askotan, Bilboko kasuan adibidez, oso agerikoa da, kolektibo hau bakarrik ikusten dutela helburu merkantilista batetik, ez? Gasteizen eta Araban egoera ezberdina da, baina egia da oraindik badutela asko hobetu, ez? Eta Gasteizera bueltatuta guretzako oso arraro izan da, adibidez, aurten bi adierazpen instituzionala egon direla, bata LGTBIQ izkiak erabiltzen dituenak, eta besteak LGTBI izkiak soilik erabiltzen dituenak, ez? Eta pena bada, bigarren urtea da hori gertatzen dena, eta hortik ere, zala parte interesatu bat sortu nahi izan dute, ez? Esan dudana, adierazpen instituzionala, konpromisorik gabe, eta batzuetan instituzioetan onartzen duten hori berdin dio edozein udaletan, estatuko edo munduko edozein udalek onartu dezake horri horietan jartzen duena, ez dagoelako lurraldean kokatuta, ez dituelako konpromisorik, eta desde luego autokritika zero patatero. Horrekin geratuko gara, Mets Martinez Heredita, eskerrik asko Amaikari tartetxo bat egitarren, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Eta gaurko amaitu aurretik Mikel lankide agurtu nahiko genuke gaur duelako Amaikan azken eguna 3 urteren ostean, Gasteizko egoitza ixtearen albo kaltetako bat izan da. Honen aupa dizugu hemendik aurrerakoetan, Mikel. Eta agurrez ari garela honakoa da denboraldiko azken albistegia ere bai, ondorengo egunetan ere izango dugu elkarren berri eta dena ondo bidean iraian izango gara bueltan. Orain bai, gure aldetik besterik ez, eskerrik asko aurten ere eskaini diguzuen arretagatik, Lukiek taldearen 9 iritzi kantarekin utziko zaituztegu, uda ona igaro, gamo pasa!